Indikatiboan bi aditz laguntzaile ditugu, izan eta edun. Izan nor motako aditzekin erabiltzen da, eta edun nork motakoekin. Indikatiboan aditz nagusiak aspektu marka hartzen du. Jandu eta joan da, burutua. Jaten du eta joaten da, burutu gabea. Jango du eta joango da, geroaldia. Azkenik, joaten ari da formari, doa adizkitrinkoa dagokio, eta biak puntukariak dira. Iraganeko adizkiek, en izaten dute amaieran. Hasierri gurekin etortzeko esan genion. Lagun ugari egin zituen Irlandan. Astuna egin zitzaion oso lanerako buelta. Te pertsona marka hitz erdian suertatzen denean da bihurtzen da. Oraindik ez diate deitu eta hementxe bertan gelditzea erabaki dut. Ondo da. Non utzi dizkiazu koernoa eta arkatzak? Atzo, aurre galdu zizkidaten. Turen atzean, te edo ke badago, bien artean zeta jartzen da. Ez dituzte oraindik ekarri. Ohartu naiz, hiru ordu eduki gaituzte zain, ezertarako. Ez altzituzten bada atzo bidali. Ez daude txarto, baina Jonek eta Loreak hobeto egingo zituzketen. Hain berando ez palitz, etxera eramango zintuzketet. Ordainduta ere, enituzke hartuko. Ke, ondoren, atzizki bat eransten denean, amaierako e bikoiztu egiten da. Marta zegoelako, bestela, nie nintzatekeen ausartuko. Ideia hori, zuri, etzitzaizukeen inoiz bururatuko. Galdetu espanizu, etzen idakeen esango. Te pluralgilea, keren atzean jartzen da beti. Norbaitek zerbait esan beharko liekete ezertan hasi aurretik. Andarrek eta Bakarnek elituzkete alako barrabaskeriak egingo. Kontu zibili beharko zinatekete gidatzerakoan. Har dezagun indikatiboko orainaldia eta osa dezagun lau esaldiko kontakizun bat. Nor, nor nori, nor nork eta nor nori nork adizkiak erabiliz eta ordena horretan. Ea lagunak, pentsatu eta idatzi, minutu bat izango duzue. Prest, hasi nahi duzuenean. Denbora agortu da, lagunak. Utzi boligrafoak mahai gainean, eta orain, idatzi duzuena esango didazue. Hasi zu zeu, Koldo. Gaur goizean ospitalera joan naiz. Mikeli bisita egitera joan atzaio. Badakizue, Mikelek eskua utzi du. Liburu bat eraman diot. Beraz, lehenengo esaldian joan naiz aditza erabili duzu. Nor motakoa, ongi. Bigarrenean joan natzaio, nor nori motakoa, ongi. Hirugarrenean hautsi du, nor nork motakoa, ongi. Eta azkenik, laugarrenean, eraman diot, nor nori nork motakoa. Oso ondo, Koldo, alere puntu bat kenduko dizut, lehenengo esaldian eta bigarrenean joan aditz nagusia errepikatzeagatik. Orain, zure txanda da, Kristina, esan ozenki. Miren eta biok, kafetegira joan gara gozaltzera. Han, zera gertatu zaigu. Mirenek, bi freskagarri eskatu ditu euskaraz. Kafetegiko langileak, auskalo zer ulertu dion, baina berogailuaren termostatuari eragin dio,
kafetegia berotzeko. Eta antxe geratu da Pantxo. Ederto, Kristina, ikus dezagun. Lehenengo esaldian zer daukagu? Joan gara, nor motakoa. Bigarrenean? Bigarrenean, gertatu zaigu, nor nori motakoa. Hirugarrenean? Hirugarrenean, eskatu ditu, nor nork motakoa. Eta laugarrenean, bide euskat. Biak alabiak, nor nori nork motakoak. Ulertu dio eta eragin dio. Primeran, Kristina, zure txanda, Susana. Aitzol eta Nekane, eguardian joan dira Donostiara trenez. Goizean iritsi zaizkio hoteleko txartelak. Txartelen iristeak, ustekabean harrapatu ditu, eta harrapaladan egin dituzte maletak. Euren etxeko giltza niri eman didate, egun bitik behin landareak urestatzera joan nadin. Osondo, Susana. Ezaguzu zer aditz erabili duzun. Lehenengo esaldian joan dira erabili dut. Nor motakoa. Bigarrenean iritsi zaizkie. Nor nori motakoa. Hirugarrenean bi aditz erabili ditut. Nor nork motakoak. Harrapatu ditu eta egin dituzte. Laugarrenean eman didate. Nor nori nork motakoa. Guk, indikatiboko orain aldiko adizkiekin egin dugun bezala, egin ezazue zuek lehen aldikoekin. Badakizue, lau esaldiko kontakizuna. Lehenengoan, nor motako aditza erabiliz. Bigarrenean, nor nori motakoa. Hirugarrenean, nor nork motakoa. Eta laugarrenean, nor nori nork motakoa.